Angiosarko San Miguel Mendarora jau da. Bueno, Mendarora. Itziarrea berez, baina Mendaro arratik topa dago. Zaigu zuzela izan dan kontu hau. San Miguel eguna berez, 29 izan. 30 bani taiarra junitzen nien goizeko sortziago igutxi inguruan, ikusi naban taiarren gainekaldeko espalda baten olaxen zikin artean txaria eta hola dauleku baten, globo handi batzuek. Sortziba globo osian, hola gotxe diametrokuak, eta sokia goitxu era katia duta bezala, sastraka artean. Eta, guai, taiarra nintzen, eta batekin izketan, beste izketan inoetzan kontura hau, eta zeot esan hori, eta danak katxon dedua zauan, beste gitzauan, eta arratzaldeko postak arte agontan hauan, hor intrigaz, hor zer zauan, profesioze, normala ez zala tankera manion. Eta arratzaldeko postetan, laneko erropakin, porque leku zikina da, zikina, eta aguantan nintzen beti gora, eta alako baten aiaun nintzen, globuetara, eta ikusten naban, kapia, adarrartien txintxilizka, baina nion tankera egin peluki ikusten naban, eta kartela ere momentoren ikusten naban, baina nion tankera egin. Kostokatan adarti bajatzea gutxi bera, eta irakurri nabanean, egiz ezan sorpresia desent izan zen. Pintzen dago, ni San Miguel naiz, Angiosar Baierako zaindaria, gaur 2015ko iraiaren 29an San Miguel eguna nire herritarrek zerura bidali naute berri honen mezulari. Aurkitzen hauenak 150 euroko saria eta herriko jatetxe baten 2 lagunentzat bazkaltzeko gonbidapena jasoko du. Idatzi hau atzeko aldean agertzen den helbidera bidaliz. Eta pentsatzen nago, katxondegu azala hau etzala, baina atzikaldien ikusitxa numero telefonua eta Angiosar Baierako jai batzorde baten zenbakila eta hori eta otzein nuan. Eta, baiet, egiz ezala, benetan gauza kuriosua, baina hau ez da inundi pasako zan, baina akaso hemen Mendaro parientziar pasako zan. Urrun gurtien kontuen ekibeko globo ikusi ezkeo zein biedun. Zeneukan honen berri, ze izatezan, tradizioa zanik Angiosarren? Sekula naman ezerrentzun. Eta, Eta zinan, ez dakit, globoak ikuste euskoan ala bildurtu, o pixkat, erreparo pixkat, alako leku zikinean, globo batzu? Bildurtu sekula, eta zikina egin gitxia. Eizien ibiltzean hau eta pixkat, zikina artia zedan bakik dut, bakarren batek intenta zauan, jutia, laneko batek, eta zikina zagoela umientzako globo hartzea juntzan, eta zikina zagoela eta etzanan atrebidu sartzen. Eta, urrungo honean, boteretxu bere behinkapenak, ikusi zagonean zer erregalo zauan. Eta jarrizea harremanetan eurekin, sarixia ez dakit eskuratu dozun ja, edo ondokan? Ez, harremanetan jarri nintzen behaiekin, zantzien aurriez abitzatzeko junbi egin denean, askaltzera edo afaltzera joateko. Eta, datorren asteguka eran edo horrela, joango gea nita beste lagun bat, aprobetxatzea eta muñekoan, muñeko ez, Samielen reskatia. Kobratzea. Eta ez dakite, bertakoenekin egondakoan esan detzuen beste urten batzutan agertu dute dan, edo nun agertzen dan, edo... Beak etzien ezer zan, baina itziarren beste laguma badakatan taberniko izabana, eta arek pasak izan honen berri, eta nahiko parra intzaban hau nik biletu nabala ikustiekin. Zantzian, noiz Burgosen ere agertu zala, eta itxasuan ere askotan eroi dala, baina gauzak garbirik ez dakit, arek izan dagoa, baina bakat gogu egoteko komisioguekin eta pixkat honen historizi ere pixkat argitzeko. Honezkeo, katxondegu esan duzu, lehenengo gunetik eukidozula, arrezkero egun batzu pasadia, koplan batzuk atako zetzu zen honen. Kopli ez da, baina hau atzo ez hostialien txikiteguene alkarrekin bilik egin du, ja penietan ematea entreatzia ere, txikitego, jatorra gaine ez du protestatzen, norpe behitzen dio hola, baina ez du protestatzen. Hostialek habien nahiko txirrestak eta beran, nahiko zirko bilik egin duen berat, zela eta etzala, da gustora. Datorren urtean joan biako zea orduan, San Miguel honen aireratzia ikustera, edo ez dakit? Datorren urtean globo eseitzea. Globo eseitzea. Hor hon dugu ezatuko, dago zein dan? Muñekua? Ze montaje gaza? Hau, bile binakua, benditxea? Globoen etorretxea. Itziaren, eta hierren aurrien, mediz badan, txara hartien.
Da. Zena, Angio sartien botakoen. Zorraino baka gehiagoen. Itziera, no? Joda, kisto globu egin, da, premisua, 150 €, da, 1000 €, bazkexoa faixa. Hori bila bat... Hau, biletzi, hau pasaurdi biletzi dugu,